23. Korrika aztera doa. Eta antolaketa lanetan asko garen arren, askoz gehiago gara euskaldunon komunitate arroa osatzen dugunok. Arro gara bai, norbanakoetatik urrun, taldea, komunitatea, herria garelako. Arro, baina ez konforme. Euskararen normalizaziorako denon alegina behar dugu. Oldarraldi guztien aurrean mugituko dugu korrika. Korrikak euskal komunitatea mugitzen duen moduan. Komunitate horri euskararen ezagutza unibertsala sor saio. Horretarako ari gara lanean AEKan eta hori ere aldarrikatzen du korrikak. Euskal Herri osoan herritar guztiok euskaraz eroso bizi ahal izateko eskubidea. 23. Korrikak jasoko duen dirua Euskal Herri osoan euskararen normalizazioaren aldeko bere lana aurrera eraman ahal izateko baliatuko du. Baina bakarrik ezin dugu, hizkuntza politika eta herramienta usartagoen premian gaude. Doakoak eta guztionzat, hezkuntza transmisio eta helduen euskalduntze eta alfabetatze tinkoak bermatzeko. Horrela, neurri baimena eskatu gabe, esaten ahalko dugu ozen, bagira eta izanen gira. Hizkuntzak elkar ulertzeko sortu zirelako, komunitateak eraikitzeko. Erabakia hartua dugu, euskaraz izanen gira. Erabakia hartua dugu. Izan, izango gara. Euskaraz izango gara. Herriaren erabakitasunagatik izango gara. Arro herri eta gora korrika. Gora AEKa!